Hemen irondoan daukat arratsalde honetako hitzaldira gonbidatu dugun Miren Aranguren, Miren Emagin elkarteko kidea izan da astapenetatik. Azken urteotan bereziki zaintzaileen egoeraren gainean ikertzen dihardu, tokiko politika publikoak aldatzeko esku hartzeak sustatzeko. Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea ere bada. Miren, gaztetatik herri mugimenduak izan ditu jomugan, aldaketa politiko eta sozialaren bila, ez? Mugimendu feminista, gaztetxeak, gazte mugimendua. Horrek eman zuen Euskal Herriko Bilgune Feministan jardutera. Saretze lana, koordinazioa eta hainbat proiektuen dinamizazioa izan dira bere ardura. Alternatiba kantolatu du hitzaldia, alternatiba Euskal Ezkerreko alderdia da, bere izaeran suiranista, feminista, ekologista eta antiimperialista. Hain zuzen, elkarrotuak ulertzen ditugu egungo mendekotasun sistemak gainditu nahi ditugu, herri zein pertsonen askapena lortzeko. Feminismoan, Euskal Herriko mugimendu feminista eta bere aldarriak ditugu referente alternatiban. Zentzu horretan, zaintzari buruzko azken urteotan, mobilizazioetan parte hartu dugu eta lan hildo bat ireki dugu horren gainean. Borrokak eta aldarrikapenak gehiago ezagutzeko eta barne gogoeta bultzatzeko gure jardun politikoa zabaldu nahian. Orain arte, alternatiban eremu publikoan zentratu gara, gehien bat, eta zentzu horretan ezagutu ditugu besteak beste, egoitzetako langileen borrokak, privatizazioaren egoera, zaintzaien eta atzeko langileen ikuspegiak, horien adibide dira guk antolatutako azken urteetan, hainbat hitzaldi, aprobetsatzen dut esateko gure weborrian eskegita daudela hitzaldi guzti horiek ikusi nahi baldin badituzue. Hitzaldi hau eskegiko dan bezala, gaurtik aurrera ez dakit zehazki noiz, baina momenturen batean eskuragarri egongo da gure weborrian. Eremu publikoari buruz ari nintzen hitz egiten, ez? Nola hasi alternatiban, zaintzei eusteko horren inguruan aritu gara, bai. Orain arte, baina horretan eztabaida agortutzat eman gabe noski zaintzaren auziari heltzeko begirada zabalduna izan dugu. Kontziente bai gara gaia konplexua, poliedrikoa eta ertz askotakoa dela. Finean zaintzek ezbaian jartzen dute gure antolaketa soziala. Izan ere, eta azken urteotan izan ditugun hiru greba feministak elikatuta alternatibako mahai feministan emandako hausnarketa ondoren etorri da hitzaldi honen antolaketa, mahaia feministak antolatutakoa. Zaintzaren gaia, esaten nuen moduan, alternatiban politizatu nahi dugu bere osotasunean, eta hitzaldi honen bidez lagundu nahi dugu osatzen eta eragiten dituen aldagai eta alderdiak ezagutzen. Gure hausnarketak aberazten, gure jardun politikoa problematizatzen, eta gure ekintzetan jauzi kualitatiboak ematen. Zehazki, eta zaintzaren kontzeptu feminista, bere adar guztiekin, esaten nuen moduan, abia puntua heldu nahi diogu publiko komunitario kontzeptuari. Mugimendu feministako bizitzak erdugunean koordinadorak jarri du mahai gainean, zaintzaren eskubide kolektiboaren aldarria eta zaintzen eredu publiko komunitarioa izan behar dela. Azken greba feminista orokorra egituratu zen horren inguruan, eta hainbat exigentzia zehatzak egin ziren, baina horrek hainbat galdera ekartzen digu elkarlotuak, nola ez, ezin dalako publiko komunitarioa ezaugarritu ulertu gabe zaintzaren kontzeptua bera eta feminismotik egiten den irakurketa kritikoa. Galdera asko daude mahai gainean, batzuk aipatzearen, zeintzuk dira zaintzaren alderdi ezberdinak eta nola ulertu behar ditugu, nola dago antolatuta eredua gaur egun, ze lotura dago nazioarteko errealitatearekin eta ze ordura daukagu hemen, eragile bakoitzaren ikuspegitik, komunitarioa esaten dugunean zer esan nahi dugu, nola uztartzen da publikoarekin, publikoari zer sugitu behar zaio eta nola eraiki behar dugu komunitario hori, gizonak eta familiak non geratzen dira, eremo pribatuak lekurik izan dezake honetan,
ze aldatu edo aldatu behar dugu, bueno, transizioan pentsatu behar dugu, badirudi, ez da, nondik hasi, zein da lehentasuna, zein da gure rola eta gure ardura, zentzu zabalean, nola ekidin publikoaren kooptatzeko eta edukiraldatzailez eta feminista susteko arrisku hori, oso modu nabarmenean ikusten ari garen AJaren aldetik. Uste dugu gure ardura dala, kanpora eta barrura begira gure ekintza politikoa berrikustea, ikuspegi feminista eta eraldatzailetatik zaintza erdugunean benetan kokatu nahi baldin badugu. Horretarako, bueno, Emagin elkartea eta Zehazki Miren Aranguren solaskida ezin hobea da. Guretzat, hainbat urteman bai duzue, bai hausnartzen, ikertzen eta tokiko praktikak aurrera eramaten laguntzen. Orduan bere eskutik saiatuko gara, bueno, zaintzaren kontzeptu feminista murgiltzen, publiko komunitarioaren gainean sakontzen, galdera batzuk mai gaineratzen, batzuei erantzuna ematen saiatzen behintzat, edo bueno, partekatzen denon artean, orduan horretarako ezinbestekoa izango da danon arteko elkarrizketa, ez? Espazio hauek aberasten dira, ba bueno, gero publikoaren parte hartzearekin ikuspegi eta esperientzia desberdinetatik, eta ziur naiz espazio honetan zeinean gainera gehienok emakumeo garen asko esateko izango dugula. Orduan, espero dezagun pos hau, no, espazio, bueno, kolektiboa izan dadin, eta horretarako animatzen zaituztet Mirenen aurkezpenaren ondoren, pues bueno, hitzartzera eta parte hartzera, bueno, pues eztabaida honetan. Eskerrik asko. Eta nahi duzunean, Miren, eskerrik asko. Vale, bueno, ba, atxaldeon. Ez dit jarri oso erretxa, Monikak egia esan, galdera pila bat bota ditu eta nik ez azkate erantzunak, hori argi. Eta nahi dut esan ere, bueno, mugimendu feministan hori asko egin degun praktika badala, dala, bueno, harria bota eta geho ikusiko deu horrek zesan nahi dun. Bai? Alegia, sistema publiko komunitarioaren idea hau da, bueno, inspiratzen gaitun gauza bat, eta oraindik falta zaigu denbora asko definitzeko ze izango dan, ze zentzu emate joan, nola egituratuko dan hori Euskal Herrian, lortuko degulako hori egituratzea noizbait zalantzari gabe, baina, bueno, osea, feminismoak ba, beti egiten duen bezala, askotan asmatzen ditu hitzak edo botatzen ditu idea, bueno, bueno, misio berritzaile batekin edo zea batekin, helburu horrekin, eta nik uste ba, hau dela horietako beste bat, ez? Ba, ordura arte askotan, bueno, ba, Monikak esatezun bezala ez, zentratu gehalako administrazio publikoare, oza, norabide, ez da bakarreko, baina, bueno, norabide baten, ez, berezikiten konfrontazio hori. Orduan, bueno, ba, nola feminismoak guzti behar duen beste guztia ere, ba pixka tortik dihua. Orduan, bueno, nik hortik hitz egingo dut esan dizueten bezala, ba, erantzun gutxikin eta galdera desientekin, eta hitz egingo dut mugimendu feministak egin ditun ekarpenetatik, oso ez da Miren Aranguruenek asmatu duen ezer, eta Emaginen izan ditugun esperientzietatik, ez? Ba, bueno, gu azkeneko urtetan jardun deulako bereziki udalerrietan, Gipuzkoan, eta Gipuzkoako herri oso konkretuetan, alegia ez geha egon Pasaian, AJarekin borrokan, ez geha egon, egon geha Usurbilen, egon geha Hernanin, egon geha Andoainen, bueno, egon geha, bueno, batoki batzuetan aukerak eskaini dizkigunak bueno, bestera batera gauzak iteko. Orduan, bueno, nik esperientzia hortatik bakarrik hitz egingoet eta hortan naiz, zerbaitetan aditua ba naiz, naiz hortan, osea egin ditugun gauza horietan, vale? Bueno, guk azken aldin esate deu, ba pixkat ezin egonakin gaudela, ze asko hitz egiten ari da zaintzaz. Eta dauden orabide asko, eta bueno, ba, batzutan horrek sortzen digu preokupazio pixka bat, ez? Nik uste dut batzuk gainera, aipatu dituzu, bereziki AJ-koek
emateu dakaela hori, ba, hau soluzionatzeko botika, ez, ia, bueno, badakie zaintza itun horrekin, bueno, pues gaur egun dakagun krisi horrei aurre egingo zaiola edo hori esaten digute, ez. Eta, bueno, ba, batzutan guk ere, ez da EAJak bakarrik erabiltzen dulako, baizik eta zabaltzen nahi dalako kontzeptua, ba, eremu askotan, ez bakarrik alderditan, baizik eta mugimendu askotan, eta bueno, ba, udalerri askotatik ere deitze zaigu, ez, etorri, eta zaintzaren inguruan nahi dugu zerbaitin, eta, bueno, badago olako gogo bat, eta orduan ez dakigu neurtzen, ba, zenbateraino hori dan guztiz postekoa, edo oso arreta zibili behar degun, bueno, ba, feminismotik egiten degun irakurketa politiko hori edo bueno, errotiko, ez, irakurketa hori ba ez ustutzeko, ez, eta bueno, pues beti tokatu zaigun bezala uaingoan egon beharko dugu nahiko arretakin zer egiten dan, ez, bueno, ba, irutze zaigu oso modu instrumentalean irabiltzen ari dela zaintzarena, eta gertatu daitekeela berriz ere, ba, zerbait aldatzea ezer ez aldatzeko, ez, finean. Eta gaina dakagu merkatu bat, bueno, merkatu kapitalistak ikusteu merkatu hobi berri bat, bueno, ez da berria, baina bueno, azkeneko urtetan bereziki, ez, garatzen ari dana, bueno, momentutan silver economy esaten zaion hori. Bueno, eta azkenean, ba, logika espekulatibo berdinean funtzionatzeko ahalegin bat, negozio handirik egin, ezin danean egin zaintzaren esparruan, ez? Bueno, hori badakigu, ez? Ba, negozio egiten astegeanean eremu antza ez produktibo batean, ba, hori dijuala langileen eskubideen eta, ba, zaintza premia horiek dituztenen eskubideen kontrara, ez, orduan, bueno, ba, uste eta udala eztabaida bat nahiko presenteuki behar deguna, iruitze zaitelako, bueno, eta gero sartuko naiz pixka bat hor, baina iruitze zaitelako badala erronka bat merkatuarekin zer egingo degun eremu hontan asmatzea. Bueno, esaten izuen bezala, iruditzen zait, etengabea idala itzeiten, bueno, ba, zaintza antolaketa eraberritu behar dela, desfamiliarizazioa, osea, kontzeptu berdinak erabiltzen ditugu, ez? Desfamiliarizazioa, desfeminizazioa, komunitateak ere parte hartu behar dula, profesionalizazioaren bidea garatu behar dela, pertsonalizazioa, bueno, daude kontzeptu asko feminismoetatik eta beste eremu batzutatik ere, baina bueno, bereziki akaso mugimendu feministatik erabiltzen ditugunak norabide batean eta bueno, ba beti egiten dan bezala, ez, sistemak bere ganatzeko ba alegina handia iten dula. Eta ez da kaser ikuserik, orduan, bueno, nik uste dut gaudela momentu baten pedagogia asko egin behar deguna, ba, guk esan nahi degune horren inguruan, eta ze zentzu ematen diogun, eta esaten izuen hasieran, ez, guk bota dugu sistema publiko komunitario, eta ez dakigu oso ondo zer dan, eta bueno, ba, PNV-ek ere ez dakigu oso ondo zer dan, baina egingo du ba betikoa, bai, ba, hortxe, utxetan gelditu, eta listo, orduan, bueno, hor, tokatzen zaigu, bueno, ez presakin, baina bai bixi, xamar, ba, hori ondo zehaztea. Guk argi dakagu, eta hau da gure zaintzaren kontzeptuetako bat, bale, ze ez da bakarra, eta hau da ere oso konplexu, eta gaur ez naiz hartuko gehiegi hortan, baina bueno, guretzat bada gakoetako bat guztia aldatzeko. Bai, osea, guk uste dugu, zaintzaren palanka, bai, aktibatzen degunean, orain arte izan dana zerbait, bueno, ba, oso bazterrean gelditu dana, ez ikusiana, bueno, askotan ez, ekonomia feministatik iten da, ba, izebergaren irudi hori erabili, zer gelditu dan goikaldean, eta zer, bai, ze beste guztia gelditu da urrazpi horretan, bueno, ba, iraultzeko, ez, guztiz iraultzeko aukera ematen digula zaintzak, beste gauza batzuk ere, baina bueno, oraintxe horrekin gabiltza eta bueno, ba, iruditzen zaigu kontzeptu
potentzial politiko handiko kontzeptua dala eta borroka dala. Zergatik, ba, bizitzaren oinarrietako badalako, ez bada oinarri nagusia. Eta bizitza mantentzeaz gain, ba, eskaintzen digulako egunerokoan ere ongizatea. Eta hemen, bueno, ba, feministok aspaldi esan dugu, ez, gabiltzala bizitza eta kapitalaren arteko gatazka etengabe baten, eta hori izan behar dula nolabait konfrontaziora, edo hori dagola, ez, jokuan, hemen ez dagola bakarrik lana eta kapitalaren arteko gatazka bai, baizik eta, osea, sistema kapitalista honek momentu honetan bizitza, bai, guztiona, bereziki batzuna noski, baina guztion bizitza aidala jartzen jokoan, ez, orduan, bueno, ba, gure ustez horrexegatik da, ez, dan aldatzeko giltza bat. Konektatzen gaitulako, ba, gure zaurgarritasunarekin, ez gea gizaki autonomoak, ez gea independienteak, ezin ditu gauza bakarrik egin, hori falazi erabateko bat da, eta bueno, bosorion hartzen degunean, zaintzak, ez, agertzen zaizkigu segitun, ez, bestela, pues, bueno, zaintzari gabe danok hemen bakigu, ez, ba, gehozta bakarrikago gelditzezea, edo sentitzezea, prekaritatea ere agerikoagoa inleike. Orduan, bueno, ba, hortik ikuste jau potentziale haundia, ez, aldatzeko gure borrokaren paradigma eta jartzeko bizitza bere oinarri osoan da bere osotasune hortan gure borrokaren erdigunean. Baina horrez gain, ikuste jau potentzial politiko haundia, ze bestela romantizatzea dakagu pixka eta asuntua, bai? Zara, elkar zaindu behar deu eta oso polita gelitu daiteke, baina, klaro, daka alde oso ilun bat, oso, osea, erabat ustela da ona, zama pila bat sortzen duna, bidegak bekeriaz josita da ona, eta orduan, bueno, ba, bereziki potentzial politiko hartzen du hone guztiak, helburutzat hartzen badegu, hor bueltan sortzen dian injustizia hoie guztiak ezabatzeko autua iten badegu. Eta hori injustu ere da, beste batzuk iten ez dutena. Bueno, Gipuzkoan ez dakite ezagutzen dezuen edo ez, baina dago orain oso modan zaintzan ekosisteman rollo hau. Eta bueno, ba, egia da gauza batzutan ba, sekulako pausuak ematen nahi diala, bereziki adinekoen arreta ereduaren inguruko bai, bueno, ba, proposamenetan, eta hori aida berritzen, baina gu konturatze gea, ba, zaintzaiei buruz, ia inorrek ez dula hitzeiten, etxeko langilei buruz, ia inorrek ez dula hitzeiten, osea, gelditzen dela berriz ere, bai, kriston zor historikoa dakagun pertsona horiek guztiak gelditzen dela, oraingo planteamendu edo politika publikoetatik ere bueno, baztertuta. Orduan, bueno, ba, guretzat feminismotik, da, bale, bizaren oinarria da, baina injustiziaz betetako eremu bat, orduan, hortik egin behar dugu, edo behintzat gu emaginen hortan saiatzea. Askotan, esaten degunean, zaintza sistema publiko komunitarioa, ba, uste jute zaigula, bueno, eta edo esaten baet ez, ba, kapitala eta bizitzaren arteko gatazka, eta, bueno, pixka como alo makro, bai. Eta uste hemen ere, edo gonbidapena behintzat da, pentsatzea noski makroan, porque nahi dugu mundu aldau, baina, bueno, beste maila batzuetan ere. Eta orduan guk ez diogu erreparatu nahi bakarrik, botere gune edo bai, eraldaketa handioiei. Bai, ze zuk bota dituzun galdera asko ere, bazekaren txikitasunetik asko, ez? Eta, bueno, pues, borroka feministak beti daka aspirazio handi bat, baina gure egunerokoa eraldatzeko potentziala. Eta orduan, ba, zaintzetan ere
horiek hartze deu, ez? Ez da bakarrik EAJak zeingoun, hori ere bada, baina da guk zeingo deun. Guk zeingo deun egunerokoan, guk zeingo deun gure militantzietan, guk zeingo deun gure etxean, zergatik zaintzen deten, zergatik ez deten zaintzen, berezikinik bigarren galdera horrei erreparatuko nioke. Bueno, zergatik kontratatzen ditugun etxeko langileak, nola kontratatzen ditugun, zer egiten degun, etxean nola banatzen ditugun gauzak, etxean ze gatazka saihesteko, ez egiten dugu, externalizatzen ditugu adibidez lan batzuk. Bueno, zenba denbora eskaitze dugu gure bileretan horri buruz hitz egiteko. Zeinek zaintzen du egoitza hau, jo que se, bueno, hemen gaudelako, eh? Osea, ez dakit zeinek zaintzen du. Por cierto, zainduta da. Ze harreman dakagun gure bizilagunekin, nola zaintzen ditugun, zaintzen ditugun edo ez. Bueno, horrekin guztiakin daka harremana honek, bai? Eta horregatik, ba, usteet, gelditzen ditugula pixka bat motza, eraldaketa terminoetan hitz egitea bakarrik, sistema publiko, zaintza sistema publiko bat behar deu. Ja, oso ondo dago, baina ez gaude hitz egiten bakarrik zerbitzu publiko batzuk martxan jartziaz. Hemen eraldaketa asko sakonagoa ze, aigea. Orduan, bueno, ba, zer da, pues, a ber, ni saiatuko naiz, hori esan dizuetena. Inspiratzen gaitu nortatik, ba, na, bertak, kontratuko dut pixkat dakatelako joera asko hitz egiteko. Hori, beste eredu batean pentsatzeko, ba, egiten zaigula inspiratzai, ez? Orduan, esaten izuena. Bueno, lehenik eta behin jartzen dulako, bale, hori esan deu, zaintza biztaren oinarri bezala, eta orduan, bueno, baldarrikapen honek ematen digu, aukera hori. Eta, bueno, ba, greba oso argia izan zen hortan, ez? Bizitzak erdigunean, denon bizitzak erdigunean, bueno, hor uste dut asmatu genula. Bestetik, obigarrenik, bueno, uste dakarrela erakunde publikoen bueno, paradigma aldaketa bat. Osa, gaur-gaurkoz zaintza ez da eskubide bat. Bai, zaintzen dugu aldegunok eta aldegun bezala. Eta hori ez da eskubide terminotan izendatua. Esan da, hezkuntzarako edo osasunerako eskubidea dakagun bezala, zaintzarako ez dakagu eskubiderik. Eta hemen, bueno, askotan esan dugu eta ena izartuko hortan, baina bueno, ba, eredu erabat asistentzialista baten gaude, mediterraneo asateza jo, ezaugarri zehatz batzuk dazkanak, baina eredu horietako bat da, zain, niretzat igual argigarriena edo ite zaitena, da zaintzeko beharra salbuespen bat bezala ulertzen dula. Bai? Alegia guztiok, bai, feminismotik esaten dugu, guztiok gure bizitza guztian zehar, edo bizitzako ziklo osoan zehar, zainduak izan, zaindu behar dugu eta zainduak izan behar dugu, zaintza premiak dazkagu, ezberdinak, noski momentutan intensiboagoak, beste momentu batzutan lasaiagoak, beste erabatekoak, ba, gure gaur egungo antolaketak, ze ezin daitzen sistemari buruz, ez dakau sistema bate, bueno, ea Euskal Herrian ez, baina EAN erez, ez du, oza, salbuespen bat bezala tratatzeu. Orduan, zuk ezin badezu, edo zure familiak ezin badu, orduan, bueno, eskainiko izugu zerbait, azkeneko urtetan dirutxo bat, bale, aldezuna iteko horrekin, etxetxeko laguntza zerbitzu bat, ez dana iristen, ba, zaintza intensiboak kubritzera, eskainiko izkizugu, bueno, ba, egoitza baten sartzeko aukera gutxi eta garesti, eta publikotik ez dizuna eskaintzen, ba, pribatutik inberkozu, eta, bueno, nola horrek ez duen betetzen gehiegi, ba, behintzat Gipuzkoan garatu dan asistentzia personalerako prestazio hori norbait kontratatzeko, ba, baldintza nahiko kaskarretan orduan da, bueno, ba, erabat privatizatuta dagoen gauza batei, bai, erantzun txiki bat emateko antolaketa bat. Orduan, karo, horrek eskatzen du paradigma aldaketa, oza, eskubide bezala izendatuko bagenu,
ulertuko genuke, bai, guztiok, gure bizitza guztian zehar, takagula premia hori, bai, ez dela salbuespeneko zerbait, ez dela baztertuok behar degun zerbait, bai, familiarik ez dakagunok, edo semelabarik eukiko ez ditugunok, edo, bueno, olako gauzak, ez, baizik eta guztiok beharko degun zerbait. Orduan, bueno, ba, horrere ustet interpelatzen dula eskubide unibertsalaren aldarrikapen hori. Eta hirugarren gauza bat edo esango nukena da, ba, herritar guztioi eskatzen dizkigula aldaketak, ez bakarrik administrazioari. Bai? Sanet, komunitate bat nahi badegu edo egunerokoan zainduak nahi badegu izan, hori ez du egingo administrazioak bakarrik. Bai? Administrazioari dagokio, pero hitz egingo dugu nahi badezu egeio, unibertsaltasun, o sea, akceso unibertsala eukitzea oinarri batzuetara, baina badakigu ez degula lortuko gure bizitzan dazkagun premia guztiak asetzia. Orduan horretarako behar dugu aktibatu komunitate indartxu bat, gaur egun ez dakauna, eta orduan horrek interpelatzen gaitu guztiok. Bai? Esateue kapitalismoaren garaipen handinetakoa dela komunitateak desegin inditula, eta hemen, bueno, pues beste potentzial bat, ez, kapitalismoari aurre egiteko, ba komunitate indartsuak sortzen baditugu, ba zigurrenik hortik ere, ba asko dakagu irabazteko. Ordun esaten dizuena, sistema publiko komunitarioaren idea hau, ba ez dugu ulertzen norabide bakarreko aldarrikapen bat bezala, baizik eta, bueno, ba pixkat laguntzen digu zabaltzen zeinen gana zuzendu nahi degun hau guztia, ez? Esan dugu, administrazioa zalantzari gabe interpelatzen dula, ba, zaintza unibertsalizatzeko dakalako ardura bat eta herritar guztion esku jarri behar ditulako baliabideak. Interpelatzen ditu ez zaintzeko privilegioa barkatu dutenak eta interpelatzen ditugu gizonak, interpelatu genitun greba feminista orokorrean, baina uste dut aldarrikapen honekin jarraitzeak ba, interpelatzen dula zer egingo dugu guztion artean, alegia elkarrekikotasunaren idea hori ez ekartzen du ere erdigunera, edo ekartzen dugu behintzate guk. Interpelatzen du, igual leno deitzen genion herrigintza, komunitate antolatua, ez da gitu, hain eman digu por komunitario, eta orduan, bueno, pues hor gabiltza, baina, bueno, nik ustet historikoki hemen izan dela, bueno, pues auzolanean ibili geanak, herrigintzan ibili geanak, elkartetan, auzoetan, militantzia esparruetan, mugimendu sozialetan, bai, hoiek guztiak. Eta interpelatzen gaitu herritarrak oro har, ez? Nik gausaiatuko naiz pixkat irudikatzen zer dan komunitatea hori, baina bueno, ordun hor argi, osea, feminismoetatik behintzat ez gehala ari borondatez egin behar dugun lan bat, ez? Sare voluntario sare bat, pandemian emantzigun hori, ez? Ba, herritarrak saretu eta behar batzuk hortaz ere ari gea. Baina ez bakarrik hortaz. Bai, orduan, bueno, eta ez gehalari inondik inora, ba, jendearen denbora instrumentalizatzeaz, eta administrazio publikoari dagokion funtzio horiek ezabatzeaz, baizik eta beste gauza batzuetaz. Bai. Osa, ez dakit, Zarauzko udaletxeak, ni Zarautzen bizi naiz bain, Zarauzko udaletxeak ez dio nere bizilagunari eramango egun baten ogi bat, ba, nahi gustatzen zaitelako ogi jaitea. Bai, eramango diot nik, hori ateatzen bazait. Bai, ez dugu asetuko bere gure arteko lotura hori administrazio publikoaren zerbitzu batekin edo programa batekin. Bai. Gero ikusiko dugu nola sustatu behar duen administrazioak igual beste hori guztia gaur egun ez duna iten. Orduan irutzen zaigu hori, ba, publiko komunitarioa hitz egiten digula asko ere zer nolako publikoa nahi degun.
Bale, eta hemen, bagu bastante zorrotza gea, emaginen esan aetea, hau ez da eztabaida bat mugimendu feminista nola guztiz argi da ona, baina emaginen, egiten degunean publikoaren defentsa, iruditzen zait batzutan falta zaigula ikustea nola dakagun hankazgora eremu publiko hori. Eta uste dut asko eztabaidatu behar degula, sistema publikoak, nolakoak nahi ditugun. Gaur uste ez gaituelako inundik inora ordezkatzen, ez dagoelako demokratizazio prozesuetan sakontzen hasteko, ez badia salbuespen txiki batzuk edo. Eta ez dulako komunean dakagun hori ordezkatzen, eta ez dulako aitortzen, eta zer esanik ez dakalako ikuspegi feministarik orduan, publikoarena baina ze publiko nahi dugu, eta hori batzutan irutze zait aztuite zaigula eztabaida honetan. Sartuko naiz lokatzetan ere, eta pribatu publiko dikotomia hori irutze zait ez gaitu lainoa eramaten, edo ez behintzat oso toki aberatxetara. Eta uste dut, pixkat simplista izan daitekela eztabaida hori, beste aktore pila bat ere daudelako, dagolako eremu kooperatibo bat, dagolako elkartegintza, dagolako, lehen esate genuen ez, herrigintza, zer esan handia daukaten aktoreak, ez ere, badaudelako, eta guk behintzat argita garbi pribatuarekin lotzen degulako irabazi asmoa duten enpresak. Eta metaketaren, kapitalaren metaketaren logika horretan bakarrik funtzionatzen dutenak. Horregatik, usteet guri nahi bada, esan nahi, hau kontzeptu ireki badalako, baina aliantza publiko, komunitario, kooperatibo ez hitz egin dezakegu ere, jende batek ere komunitarioaren barruan sartzeu eremu kooperatibo hori, irutzez aiguna guri izan behar dula soziala eraldatzailea, hor esperientzi geroza gehiago dazkago Euskal Herrian zorionez norabide horretan, eta oso argi dakagulako negoziorik ezin dela in eremu ontan, ez? Orduan, pixkat, igual idea hori gainditzera edo gainditzeko aukera uste ematen digula. Eta hori izango nun, hola ematei zigun aukeren inguruan edo guk zergatik, guretzat zergatik dan inspiratzailea kontzeptua, ez? Interpelazio hori desente edatzen laguntzen digulako. Eta orduan jarri zuenuen zaintza publiko komunitarioaren erronkak, eta nik izak dian erronkako zer dian, baina nik saiatuko naiz batzuk ekartzen. Eta batzuk ja Monikak ere aipatu ditu, baina uste dut lehenengo erronka dakagula definizioan. Eta hemen, azken aldian feminismoan asko airea problematizatzen hau, ez dakit zenbateraino iristen dan edo ez, baina pasagea zaintzari buruz ia ez hitzeitetik, ia danari buruz, ia dana zaintza izendatzera. Eta orduan, bardak hau pixkal dio. Zer dan zaintza, zer ez, beste kontzeptu batzuk ere igual erabili ditzakegu, zaliagea, ez, kontzeptu berriak asmatzen, orduan, edo igual batzuk ere pixkataztu zaizkigu, bizitzaren sostengarraian, buru jabetza, edo elkarrekiko tasuna, edo elkartasuna, edo, erreprodukzio soziala, ekonomia feministak eskaini izkigu, kontzeptu asko, eta azken aldin, igual, reduzitu dugu pixka bat. Eta ez hori bakarrik baizik, eta gero hitz egiten degunean zaintzari buruz, bakoitzak ematei jau zentzu bat. Eta hain dela gutxi, ez badezu irakurri, gomendatzen dizuet irakurtzea, berria egunkariak ateazune ahomentan elkarrizketa bat, Ameia Perez de Orozko eta Mariluz Esteban elkarrizketatu zitun da, horrei buruz hitz egite zuen
momentu batean, ez? Eta bueno, ba pixka mai gaineratze zuen zaintzari buruz hitz egin behar degula, eta mailak, bueno, ba igual ekartzen zizkigun badazkagula sarbide asko, ez? Zaintzetara. Bueno, pues batzuk hitz egiten degula hortzimuga bezala. Beste batzuk hitz egiten degula, ba sistemaren behalde hori bezala, ez? Como ikusezina dan hori guztia bezala. Beste batzuetzat dala hori, ba egunerokotasunari aurre egin ez diogunean behar ditugun ez besteen laguntzak. Bueno, osea, como sarbide dexente dazkagula eta orduan iruitze zaigu nik pixka kostatzen zait, ze nik esan dizueten bezala, gu udalerritan ibiltze gea, eta ardun Euskal Herriko zaintza sistema irudikatzea, ba, bende pixka eta hundi gehatzen zait, baina udalerri baten ez badakagu sarbide hori oso adostuta, ba, zaila izango da, gero ados jartzea zer egitera goazen. Ordun, nire ustez lehenengo erronka da, hori pixka definizio hori partekatzea, horri buruz hitzeitea, eta esatea, honi buruz hitz egingo dugu. Vale, horrek ez dula beste gauza batzuk, ez ditula beste gauza batzuk kentzen, baina goazen hitz egitera horri buruz. Guri gertatu zitzaigun. Ba, buruntzaldeako diagnostiko bat ingenun, beterri buruntzaldeako diagnostiko bat eta bueno, ba, guri garai horretan zaintzaren asuntoa oso oso handia gatz ez zitzaigun. Ta ordun zer erabaki genun? Bueno, pues erabaki genun momentu baten, ba, adineko pertsonen zaintzan zeuden pertsonen, osea, zaintzaileen egoerari buruz hitz egitea. Irutze zitzaigulako ba, oso urgentea zala egoera hori biztaratzea. Iraultza ingenun beterri buruntzaldean? Ez. Baina lagundu genun biztaratzen? Bai. Ateak itxi genitun beste gauza batzu garatzeari? Ba ez. Baina adostu behar izan genun zeri buruz ari ginen, eta uste hau udalerrietan dala garrantzitsua ze askotan etortze zaizkigu guri emaginea eta esategu. Nahi dugu zerbait egin zaintzari buruz. Da, orain dela 20 urte etortzen zanean jendea esatera, nahi dugu hitzaldi bat pixka feminismoari buruz. Ta gaur hori zitzaigun okurrituko. Ez? Bueno, ba, zaintzan gaude igual puntu hortan batzutan, como den hartzen degula, como hor zaintza, venga, ba, pff, eta jode, ba, bueno, nire gomitapena da hori, guazen zehaztera pixka zeri buruz nahi degun hitz egin. Adinekoen zaintzari buruz nahi degun hitz egin dezagun. Aurren zaintzari buruz, gure bizitzako ziklo guztiari buruz, eskubide, bueno, guazen hor, orduan nik uste erronka bat badakagula definizioan da adostasun hortan. Uste beste erronka bat dala, gaur egungo ereduaren inguruan egiten dugun irakurketaz ez dago, ez dakau partekatua. Bale, asko hitz egiten ari gea hortaz, baina ez dakau partekatua diagnostiko bat. Ez dakau oraindik guztiz partekatua ze antolaketa mota dakagun. Orain dela gutxi izan genuen aukera elkarrizketa bat iteko, ez dut esango zeinei, baina esate zigun, bueno, a ber, oraingo aldaketak behar ditugu aldaketak koiunturalak, ze hemendik urte batzuetara ja askoz jende gutxi jo izango gea. Ordun zaintzaren krisi hau ja gaindituta egongoa. Ez? Eta bueno, ba baby boomaren generazioa ba hiltzen joeten danean, ez ba ez ditugu izango horrelako erronkak. Eta hitz egin zigun hori ba feminizazioa, zeraldaketaz, bueno, ba hitz potoloietaz guztietaz ez den. Bueno, gizon hau ondo, baina ez du ezer ulertu, no? Orduan, bueno, osea, ze badira bide publiko behar ditugun, ba igual diferenteak izango dira, baina joe, zer dagoen jokoan, bai, ez dugu inundik inora partekatzen. Orduan, bueno, ba hori uste dela erronka bat. Bereziki pentsatzen jartzen bagea Euskal Herrian nahi degula sortu akordio sozial bat haudan aldatzeko, bai, eta horretarako pues beharko ditugula pues zorionez gu bezalakoa dan jendea eta gu bezalakoa ez dana. Orduan, bueno, pues haiekin talka hori uste handia izango dela eta uste erronka handi bat dela hori. Auzuentzat, alternatibakoentzat, por ejemplo. Alderdientzat daola. Hirugarrenean nahiko nuke gelditu pixka bat gehiago, osea dala komunitatearen historia hau. Sartu naizela leno pixka bat, baina bueno, nahiko nuke pixka gehiago gelditu. Ze asko hitz egin dugu azken aldi honei buruz,
baina hori, uste dut gabiltzala, ba hori, badala pixkat igual, helburu desiragarri bat, errealitate material bat baino, eta hor transizio horretan, oza, transizio tensio horretan gaudela. Eta uste dut asko interpelatzen degula, injustu ere faltan somatzen degulako, ez, komunitate indartxu bat. Eta, bueno, hau ja, irakurtzen dut, porque, eta guk idatzi genuen, bueno, iritze zaigula, dala, etengabe eraketan dauden harreman sozialez, sozialak diala, bizirik dauden elkarrera gineko gizakien arteko artikulazio sarez, bai, orduan zerbait oso dinamikoa, oso aldakorra, espontaneidadearekin oso lotua, horrek dazkan pro eta kontra guztiakin. Orduan diala nola bait, ba, gure ingurune materialean garatzen ditugun harreman, afektu, emozio, hoien ekosistema bat bezala, ez? Hori guztia osatzen duen ekosistema bat, eta era berean, ba, dakagun talde pertenentzia sentimendu bat, ez? Orduan, bueno, uste dut bi hoietan mugitzen dela nagusiki komunitatea, o behintzat guk ulertzen degune bezala. Orduan egon daiteke lotua toki batei, egon daiteke lotua ideologia batei, egon daiteke lotua laguntalde batei, bizilagun eremu batei, herri batei, bai, hor sortu daitezke. Orduan ez dago komunitatea, daude komunitateak, bai, asko, baina gertatzen dena da, bueno, hoien arteko artikulazioaz eta elkarrera eginez da bar, ba oraindik. Bueno, ja nahiko lausuak badia, ba, hoien arteko elkarrera gina, ba, ez dala erresa. Eta dia eremu bat, claro, porque gertatzen zaigu hemen pixkat zaintzarekin bezala, ez? Ai, komunitatea zerbait, ba, kriston polita izango balitz bezala ta, bueno, pues ez. Komunitateak ere dia gatazkatsuak. Eta gaur egun, pues, bidegaberekeri danak ere, injustizia danak ere, gurutzatzen dira bertan. Bai, orduan, karo, guk ez ditugu komunitate horiek nahi. Baina, karo, da konfrontaziorako esparru potente bat, zegoen nahi ditugu horiek, beste nun baitetik sortu, ez, elkarrekikotasunaren ideia hau ekarriko nuke, baina karo, nola sortuko ditugu komunitate indartsuak baldin eta adibidea jarrikoet. Usurbilen hitz egitera goaz, zaintza komunitarioaz talde baten, eta gertzegean pertsonak, ba, interesa dakagunak horrekin, gea 50 urtetik gorako emakumeak. Adibidez. Zeretzu, ez elkarrekiko tasun. Osa, hemen ez zaizu eta interesatzen honei buruz itzeitia eta ez errezitia eta inguruan, ez beste askori, nik esango nuke, ba, bereziki gazteak, bereziki gizonak. Bueno. Orduan, karo, komunitate horiek dazkagu, komunitate horiek ere eusten dituzte batzuk, eusten badituzte, edo indarra baldin badue komunitate horiek. Orduan, bueno, horre ere, ba, uste dut hori, romantizatu gabe, oza, aspirazio bezala, baina guztiz eroi gabeen dana da oso polita eta harmonikoa komunitateetan. Alegia, diala imperfektuak, diala atazkatsuak, kontraesan asko sortzen diala, botere harremanak gurutzatzen diala, eta ordun hori, ziurrenik izan beharko lanketa etengabe bat, ez, ba, gertatzen zaiguna taldeetan, edo gure elkarte, edo mugimenduetan, ba, gu nahi dugu izan oso irautzaileak, baina bueno, reproduzitzen ditugu inertzi ez, sozial pila bat, eta bueno, pues oso argik ikuste dugu, ba, adibidez indarkeria matxistarekin, ez, ba, ze ba sortu behar izan ditugu, ez da gizema protokolo elkarteetan, ba, oraindik, bueno, pues eskapatzen zaizkigulako gauzak eta reproduzitzen ditugulako, orduan, pues pentsa hori, pixka ba gehiago zabaltzera goazenean, ez, orduan, bueno, da, erronka bat bere hortan, bueno. Baina egia da,
komunitate egotea edo harremanetan edo sare hoietan edo komunitate baten parte sentitzeak ematen diola gure bizitzari zentzu bat ezin duna beste zer ordezkatu, ez? Eta hemen pues oso argi ikusten dute, ikuste dugu, ez, administrazioak hori ezin dula bete, funtzio hori ezin dula inundik inora bete, eta pertsonen bizikalitaterako eta ongizaterako eta diala ezinbestekoa. Eta hemen, ba, behitu, pues ez ditugu irautza handiak iten, baina Hernanin jarri zan, bueno, martxan proiektu bat, auzo zaintza egitasmoa da, eta bueno, hasiera, astapenetan dago gutxi gora bera, eta bueno, ba, oinarrian da, adineko pertsonei, bakardade egoeran dauden, 65 urtetik gorako pertsonei, bide laguntza bat eskaintzea. Bide laguntza horrek dazka hanka batzuk, bata da, bizkat administrazioari lotua, gizarte zerbitzuei lotu daitekena, beste bada bide laguntza zuzeneko bat, ba, laguntzen diona egunerokoan egin editun, eta bizi proiekturako, osea ez da, konprak egin behar ditut, ez horretarako txetxeko laguntza zerbitzua dakazu. Nahi dut, zinera jun, edo herriko itzaldi honetara jun, edo ez dakit nun elkartu ez dakitzenekin. Bueno, pixka bide laguntza hori eta beste hanka bat izango litzake auzo zain figurarena dala pixka komunitatean egon daitezken, bueno, behatzaile, radar, zea horiek. Bueno, prozesuan dago, bale? Baina bueno, kontatu nahi nizuena esan, galdetu zitzaien hasieran proiektu hau martxan jarri izanean adineko pertsona batzuei aber nola sentitzezian, bai? Bueno, ze osasunaren ze pertzepzio zekaen. Eta, bueno, ba, ondorio batzuk atea zian. Eta EHUko erizaintzako ikerketa talde batekin du ikerketa bat urte betera, bai, urte horretan guztian, egin du ikerketa bat, eta galdetu zaie berriro nola sentitzeuen haien osasuna. Vale. Oraindik ez da publikoa guztiz ikerketa, osea, ez dago eskuragarri ondorioak, baina, bueno, Hernaniko udaletxeak bai hitz egin du pixkat honei buruz. Ez da zer ikusirik pertsona hauek ze pertzepzio dakaren orain beraien osasunarena. Osa, jaitsi ditue, zenbat pastilla hartu dituen. Zenbat aldiz jundian medikuaren gana. Zenbat aldiz deitu dieten haien semealaren gana. Bueno, osa, haien semealabak, bueno, ez dakit, adierazle batzuk izango zituzten behaiek, eta bueno, hietan guztitan, ba, jaitsi da izugarri. Zer egin dute? Ba, jendea, auzoko jendea pixka konektau, astean behin elkartu, zerbaitera jolastu edo zerbaitin, hasiera baten igual aurreikuspena izan, norbanakoen arretan, ez, zentratzea, baina azkenean ikusi da taldeen arretak, ez, potentzial gehiago zekala, eta orain adineko pertsona horiek ari dira beste batzuei ere laguntzen edo behatzaile lana egiten, ez, orduan, bueno, osea, ez da iraultza bat bere hortan, baina pertsona hauen eguneroko bizitza bai irauli da. Orduan, bueno, hor badaka ere sekulako potentziala komunitatean artikulazionetan indarrak jartzea. Bueno, pixka bat hortik. Karo, gero ezin digu jarri komunitatearen gan zama handi bat. Bai, esan nahi, eta gutxillo zaintza sistema publiko-komunitario bat ez aidea geha, porque, kaubre, zaintzarenak baditu alderdi batzuk, ba, oso intimoa diana, gure identitatearekin, bueno, pues, harreman zuzena dutenak, ez de gutziko, ez, edozeinen esku. Eta hori, bueno, uste hori horren oso konstiente gehala danak, baina bai, bueno, uste dugu dala babeserako, dala hautemateko, ez, esateko joe, ikusi nun egun hontan etortze zan, baina aspaldi ez da etorri, bueno, pixkat detekzio hori, behatzaile paper hori, eta bereziki, bueno, ba, behar izan emozionalak, ez beti afektuzkoak, ez maitasunezkoak, inundik inora baizik eta sostenguaz, gure egunerokoan, ba, zerbaiten parte sentitzeaz, aitortuak
sentitzea, ez, existitze gehala sentitzea. Orduan, bueno, ze askotan esate zaigu, ja, baina ze jungo gea? Gu pardelak aldatzea, zea, 80 urteko pertsona honei, bizilagunak, da. Zateo, a ber, ez. Baina beste gauza pila bat egin ditzakegu, goazen horiek egitera momentuz. Ze igual iritsi gaitezke egun baten pardelak aldatzera ere. Auskalo, ez dakigu. Bai, ez por regla general, baizik eta igual, lortzen dezu binkulo bat pertsona horrekin eta egun baten behar nahi du. Zu bere etxera jutea eta laguntzea, bueno, esan dut pardelana, ba, beti lotzen degulako, ba, ez, lan zikinenekin eta zeanekin zaintzarena, eta, bueno. Bale, laugarren erronka, izango litzake gobernantzarena, bueno, ez dakit nola, osondo nola izendatu, momentu zola izendatu, et, zeguk esate deu, ez? O, esan dut, leno, oza, hau publiko komunitarioaren ideia hau lotzen degula ere administrazioari interpelazio bat egiteko eta horrek lotura handia daka nola gobernatzen degun, ez, birpentsatzearekin eta inzidentzia politikorako espazioak sortzearekin. Orduan, bueno, ba, uste dugu dala hori aukera bat, ba, pues, administrazio publikoa demokratizatzeko, administrazio publikoak eskaini ditzan baliabideak proiektu emantzipatzaileak ere garatzeko, edo behintzat baliabideak bai komunitate horiek artikulatzeko, leno esaten una, osea, iruitze zait gaur egune administrazio publikoa ez dagola begiratzen nola indartzen ditugun auzoak, nola indartzen ditugun, nola sortzen ditugun elkartzeko espazioak, bueno, ez bazeatea aspaldi juntzara utzea, pues, kriston susto hartuko ezu esarreran. Eta kriston sustoa pixka barrurago ere baita, ze edifizio gigante haundi elkarzaintzeareko ezer ez dakaen edifizioak. Ez, osea, hortik hasita, bai, bueno, pues baliabideak eskaini jendeari elkartzeko. Utzitu ezagizema bajera, ez, aukera mate buenak bizilagunen artean gauzak iteko, eta, bueno, pues, ireki due, pues, hori, pues, beste eroski bat, oza, ez da inoza. Orduan, bueno, ba, iruitze zait hori, ba, gobernantza ereduari buruz pentsatzeko ere, ba, aukera asko ematen digula. Eta uste dut, administrazioan dakagula, bueno, dakagula o dagola, hobeto esan da, ba, malgutasun oso gutxi, prozesu oso burokratizatuak, beti zorrotza, kontrolerako ere sekulako tendentzia, ez? Eta uste dut hori dana, bueno, birpentsatu behar degula. Eta uste dugu hori, ba, komunitatean sortzen diela, sortu diela historikoki, eta Euskal Herrian esango nuke asko, ez, ba, justizia sozialean aurrera egiten laguntzen diguten ekimenak, eta hortan, ba, sekulako tradizioa dakagula hori esaten una Euskal Herrian. Horrek ematen digula nolabait, eskaintzen dizigula haziak edo bueno, ba oinarriak, ez? Ba, borroka horretan aurrera urratsak iteko, eta administrazioak hori derrigor behar dula. Osea, bestela ez teu aurreratzen. Eta horregatik lapurtze dizkigu gauza danak, bai, ba, hemen sortzen ditugulako gauza berritzaileak, identifikatzen ditugulako beharrak, ematen diogulako sormenai, eta orduan, bueno, pues bata bestea gabe, ba, publikoak komunitateri gabe, ba, ustet ez dakala zentzua hundirik. Bueno, bisituko dut pixkat, azkeneko aipatu detola gainetik, baina gizonen absentzia iritze zaidala erronka bat bere hortan, osea, ber zein behar dugu gizonekin. Esaten izuenagatik, osea, ez dago interesa, bueno, hemen batzuk etorri zeate gutxi, baina ez dago interesa. Bai, prozesu, behintzat okiko prozesuetan guk ikuste deu, osea, ez deula, ez deu lortzen. Orduan, bueno, pues, hau da erronka bat hori,
igual hasieratik hortan pentsau behar dugu, ez? Gu jarri dugu arreta asko adibidez, emakume zaintzailearen egoeran da, jo, ba, igual jarri behar dugu arreta gehiago, abertu, gizonek zaitezu herri hontan, ez dakit, osea, hori inoiz pentsatu dugu, ez diegu forma eman, baina, eta hori, ba, izan behar duela prozesu bat etengabe interpelatuko zaituztena. Seigarren erronka zortzi dira, Bueno, zortzi ez dira, zortzi karritut nik. Dala merkatuarena, eta hemen uste dakagula eztabaidatxo bat. Esan dugu, bale, ez dugu negozioa izatea nahi, baina gero ez dakagu alternatiba real bat gaur egun antolatuta daka, osea, hau, txiringito, hau, txiringito hauek, antolatuta dazkagun moduan horre irten bidea emateko. Esana et, enpresak dazkagu subkontratatua zerbitzu sozialak aurrera eramateko, enpresak, bueno, batzuk hitz egite hue de basurización de los cuidados, ez, osea, basurak ere jasotzen dituzten horiek gero arduratzen dira etxeko laguntza zerbitzuetaz edo eguneko zentrotaz o dana alakoa. Baina ez dakagu ere ez alternatiba kooperatibo bat esatezuna, bueno, ba, beste lizitazio bat, beste, ez, klausula batzuk jarriko ditugu eta ber lortzen degun, osea, hori ez dakagu oso oso garatua. Orduan, bueno, pues hemen ere dago interpelazio bat merkatua alboratzeko ze beste mekanismo sortuko ditugun kudeaketarako publifikatzen ez degun bitartean guztia, porque prozesu hori badakigu badala konplexua, hausnarketa asko eskatzen dituna eta bereziki kiston diru pila. Orduan, bueno, hor ba pentsa egin behar dugu. Zazpigarrena ekarri dut eta ni hontan ez naiz aditua, baina ekarri behar nula iruditzen zait, dala Euskal Herriko antolaketa beak bai erronka bat suposatzeigu. Bueno, batetik banaketa administratiboagatik, pero bueno, hori da betikoa eta bestea da igual alor kompetentzialarena. Eta hori uste dut, bueno, ba pentsatet alternativa barruan ere izango hala eztabaida bat, ez? Ze dazkagu esaten izuna, ez dagogu sistema bat, ez dagolako ezer, berariaz arduratzen dana zaintzaz, dazkagu kompetentziak erabat sakabanatuta, batzuk dazkate udaletxeek, beste batzuk mankomunitateek, beste batzuk aldundiek, gutxi batzuk Eusko Jaurlaritzek, adibidez EAen, eta, bueno, jende batek proposatzeu, osea, aldundiek ezin dutela kompetentzia hori euki, kendu inbertzaiela, sortu beharko genukela beste, ba, hezkuntza izan daiteken bezala, edo osasunearen arloan dakagun antolak, bai, batzuk horti dihuaz, bueno, feminismoa noa indik ez dugu, ez dakau posizio argi bat, guri, bueno, nei, pues beti ateatzen zait txikira. Eta, baina, karo, oso konstinten naiz udalerri batek, akaso ezin dula zama hori guztia hartu, ez? Bueno, aurrekontutatik hasita, edo behintzat beste, bueno, eta hau dago oso lotua, horregatik, ni ez naiz aditu honetan, baina, bueno, politika fiskalarekin, eta nola deribatzen degun dirua udalerrita, eta, bueno, eta ze zerbitzu martxan jartzean, da hori guztia, baina ezin duna izan da, bueno, Arabako pertsona batek edo Gipuzkoako beste pertsona baten artean, horrelako eskubide arrakala egotia, bai? Eta hori, ba, irutze zaite ekarri behar dela. Eta zortzigarrena uste dela lidergoarena, bale? Eta honekin ja bukatzen dut. Ba, bueno, ba, uste dut hemen, igual Euskal Herri mailan argi ukitzea dakagu lidergoa izan behar dula soziala eta mugimendu feministakor zer esan handia dakala, baina gero tokian toki oso zaila da hori guztia artikulatzea, bai, eta guri gertatzen zaigu, guri gustatuko litzaiguke toki batea jun, udalerri batea jun, da antxe otean mugimendu feminista, ba, guri esaten gauzak nola egin behar ditugun, baina ez dakau. Orduan, bueno, pues lidergo hori uste dut gaur egun ere, pixkat birpentsatu behar degula, ez, eta, bueno, ba, gaudelako elkarte batzuk, emagin bezala, o kooperatiba batzuk, borondate onakin, baina, bueno, pues ez gea mugimendu sozial bat, bai eta ez, pixkat, daude borondate oso onarekin, ez, ba, alkateak, o teknikariak, o, bai,
baina juten dianean pues ze gertatzea. Bueno, ba betiko historia hau ere ustez badala hau garatzeko erronka bat. Orduan, bueno, ba gonbidapena hortik, ba oso gizarte konplexua da kaula, zaintzarenak erpin asko da azkala eta orduan ba uste dugu proposamenak ere hibridatuagoak izan behar duela, ez elkar gehiago gurutzatzen dianak eta ja ez digula balio, behintzat nahi oso zaila ite zait behintzate pentsatzea, ba, ez dakit, ba, 20. Mendeko aldarrikapen hortan, de gizarte zerbitzuak eta sistema publiko indartsu bat, eta hori dana bai, baina beste gauza asko ere uste dute pentsatu behar ditugula. Eta hortxe utziko nuke. Eh?